Gerrarteko garaiarekin jarraitzen dugu. 1929ko krisi ekonomikoa. Lehen Mundu Gerraren ondoren, New York, Estatu Batuak munduko finantza zentro bihurtu zen. Bere aldetik, Europako ekonomiak bakera egokitu behar izan zuen berriro. Prozesu hori zaila izan zen, baina 1923tik aurrea, bizitza mailaren hobekuntza nabaritzen hasi zen. 1920ko hamarkada oparetasun urteak, baikortasun handiko urteak eta sistema ekonomikoan konfiantza handiko garaia izan zen. Egoera goitik behera aldatu zen 1929an, urte hartako urriaren 24an, New Yorkeko burtsa erori zen. 29ko kraka deitzen dana. Krisi ekonomikoa osora eratu zen. Banku askok porrota egin zuten eta enpresa eta jabe txikiek porrot egin zuten ere. 1930 eta 30ko hamarkadako depresio handiaren hainbat kausen artean garrantzitsuenak hauek izan ziren. Gehiegizko produkzioa, erosteko ahalmen txikia duen merkatuak ezin baitu jasan. Bankuko kredituekiko gehiegizko menpekotasuna eta burtsan zegoen espekulazio handia. Estatu Batuek atzerrian emandako maileguak itzultzea eskatu zuen, eta horrek Bigarren Mundu Gerraren hasiera arte iraungo zuen. Krisi ekonomiko globala ekarriko zuen. Depresio handiaren ondorioak. Langabezi orokorra eta biztanlearen pobretzea, gobernuaren esku hartzea ekonomian, eta Europan muturreko alderdiak indar handia hartzen dute, fasismoa eta baita komunismoa. Bere garrantzia zein izan zen, Lehen Mundu Gerraren amaieran bazirudien demokrazia Europako ia herrialde guztietan ezarriko zela, baina zailtasun ekonomikoek herrialde askotako biztanleei sistema demokratiko liberala haien arazoa konpontzeko gai ez zela pentsatzera bultzatu zien. Langileen zati handi bat, Sobiet Batasuneko ereduan inspiratuta zegoen eta jarrera iraultzaileak hartu zituzten. Gizartearen beste zati garrantzitsu batek, batez ere klase ertainak eta goi mailakoak, gobernu ultranazionalista eta antikomunista indartsuen etorrera defendatu zuen.